Kaixo, arratzaldeon, zelan? Ondo, bai? Ze kokoteraino ez da? Bai, onartegaz jadanak. Oin, kokoteraino, ez esango gotzuet. Berba bakarrik, eta beti berbetan bakarrik, eta mila mikrofono barek, eskeia txika berdin da. Bueno, egia be esan behar dutzuet, esan dutzuet ja, ala moduz baldin badabe, bira egiten ari naizela herritik. Herria inda luizea txika, lehenengo baserrian hasi eta bukaeran amaitzen dudanean, baiago naizela, ordutxo bat horni bakarri berbetan, Ez da mikrofonoa, baina da, hola, nolako megafonia bat, ez? Eta hor, biltzen azni, zesango gotzuet, egunero, Land Rover batean, horrela, itxura honekin, txika, a ber, bai. Eutxi gogor, animo! Arratzalde ondan hori, zer modu zaudete? Aurrera, egun bat gutxiago etxean egoteko. Hori da, eutxi oso ondo egiten ari zarete. Osea, horrela, oi, animo, venga, eutxi gogor, venga, ja, ba, ni mundu guzti animetan, pum, pum, pim, pan, Eta zer gertatzen da? Pues, aborreziruta dagoen jende pillo bat dauela. Txiko, aborreziruta baldin bazaz entreteniru mila gauza da zeiteko, Digo jo, Eta hor ikusten venga, animo, animo. Zetako, zi batzuk ez dago gure anima, gure dago egon triste, hor, Bueno, abitu, triste zegoteko badaz 1500 aukera, besteak beste, jasotze ditudan mail hoien artean, ze dira mail pilo bat egisa zen, badauz pilo bat ikastaroak eta ikastaroak egiteko aukera eskaintzen dutenak. Pues esaterako, ez esango gotzu, makillaje aurrekoen komentatu genuen, makillaje ikastaroa. Laizter apuntatu ingonaz, porque horrela zen dugu jarraitu. Pelukeria ikastaroa beba dauta hori be ondo torten jan diri, Eta gero ugia egiten ikasteko bebai, auxiliar de enfermeria, umen psikologoa izateko, hori bai beharko dugu, porque ja zorratzen hasita gaude, bai guk eta bai umiak, ez da, dano gihar dizoratuta. Baina, nire esango dutzuet nik zalantza daukot ez dakit apuntatu, ez dakit esango dutzuet. A kriminologia, kriminologia ikastaroa, edo dekorazion de interiores. Porque benetan nagoia, onarte meilekin, ez dakit zertan apuntatuko nazen, baina hurrengoan kontatuko dutzuet, Eutxi gogor, me cauen la animo!